Iepa, Tolosaldeko euskaltzaleok. Bideo hontan entitate batea goazenen esan beharreko azalduko dugu ahalik eta moduik laburrenen. Zuen herriko entitateek, kirol taldeek, kultur taldeek, saltokik edo enpresak edo izango die. Entitate horiek guztitan ahobizik eta belarri prestak egongo die. Hau da, euskaraldian parte hartzen duten pertsonak. Ahobiziek eta belarri prestek 1500 euskarako konbertsazio berrik sortu nahi ditu eta ohitura batzuk aldatu. Beraien rola ondo betetzeko, gune babestu batzuk izatea garrantzitsua da. Euskaraz lasai identifikatutako gune batzuk aurretik izatea. Eta hoixek die arigunek. Arigunen funtzioa da, ahobizik eta belarri prestak aurretik jakitea gune horietan euskaraz lasai egin dezaketela eta ez dutela erantzun txarrik jasoko. Zeren naiz eta txapa jantzi, beti ez da erresa izaten lehenengo hitza euskara zitea eta are zailegoa izaten da euskara gutxen jardutea. Entitate hoitan, hau da, kirol talde hortan, edo enpresa hortan, edo komertzio hortan, edo kultur talde hortan galdetu behar den lehenengo gauze da, ea entitate horretan ote dagoen talderik, gunerik, sekziorik, denek euskara ulertzen dutena. Arigunea osatzeko lehenengo baldintza dalako, talde bat edukitzea, entitate horren barron, denek euskara ulertzen dutena. Taberna baten zerbitzari guztik izan daitezke, edo agian sukaldea da. Errelebo jakin bat ere izan daiteke. Kirol talden, entrenamentu bat izan daiteke, edo zuzendaritza, edo kultur talde baten ikastaron bat, edo enpresa baten sekzio bat, edo errelebo bat. Entitateko kide guztiek euskara ulertze baldin baue berriz, hau da, entitatea oso txiki dalako, edo oso euskaldune dalako, entitatea bera ere, izan liteke arigune. Behin kide guztiek euskara ulertzen duten talde hori identifikauta daukeunen, talde hortan proposatu behar deuna da, ea eragozpenik ote dagoen beste kideek euskaraz egiteko. Hau da, entrenamentu bat baldin bada, jokalari baten beste egozine euskaraz egin diezaioke, edo enpresa baten, errelebo baten, sekzio baten, aldauke inork eragozpenik besteek behai euskaraz egite baldin badiete. Denak euskara ulertze baldin baue, eta kasik denak prest baldin badaude, hoi da arigune izangoa. Hau da, euskaraz lasai aritzeko gunea izangoa. Adostasune diogunen ez du esan nahi zertan denek txapa jantzi behar dutenik. Ez. Gehienek txapa jazte baldin badute, eta gehiengo baten babesa baldin badago, hori da arigune bat izangoa. Zeren denek ulertzen dute euskara eta berez ez dago eragozpenik euskaraz egiteko. Bestetik daude ordea bezeroei begirako edo klientei begirako arigunek. Nik alen zehar, nire ahobizi edo belarri pertxapakin baldin manin joa, euskaraz lasai nunin dezakedan aurretik jakitea garrantzitsua da. Horrek nire estres linguistikoak gutxitzen lagunduko dulako. Horreatik da garrantzitsu entitaten kanpotan arigunen euskarrik jartzea. Edo, behin tabernan sartzen naizenen, barran bertan segitu hau da leku ikusgarri baten arigunen euskarrik egotea. Klientek jakingo dulako, han lasai euskaraz egin dezakeela. Entitate batek beraz, arigune bat edo gehiago ditula ikusten dunen izena eman behar du. Izena emateko euskaraldia.eus webunen eman lezake, formulario bat bete beharkoa, aurreko ediziotan espaldin badu izena eman da izena emate berri bat eman behar aldin bau, alaxe klikatu beharkau izena emate berria, eta aurreko edizio baten izena eman baldin badu, berretxi egin beharko du. Hortako, e-maila eta pasahitza gogoratu beharko ditu, eta herri batzordeok bauzkezude datu horiek, baina batek izango ez balu, eskatu galtzau niri eta emango dizeu. Eta, ordenagailuz izena ematea baino errexago baldin bazaizue, olako fitxa bat betetzea, entitatera zoazetenen olako horri batekin joan, momentun bertan bete, eta gero hori, guk edo zuek interneten sartu zenezakete. Askotan errexagoa dalako bestekin hizketan nahi ganen horri bat betetzea eta ez mugik horren area eta honea ibiltzea. Entitate baten izen ematea urriaren 31 baino lehen egin behar da. Gero datuk aldatzeko aukera egongoa, baino izen ematea urriarekin batea itxikoa. Beraz, entitateetatik urrie amaitu baino lehen basa behar deu,
bai? Eta harigunek dituztela garbi xamarrik uste baldin badeu edo izan ditzaketela, ja izena emango dugu, bai? Gero ja azaron zehar berriz pasa beharko dugu harigunen euskarrik ematea. Eta orduan ja, baina batuk eguneratu genitzake, bai? Eta, herri batzordeok zuek ikusi beharko dezute, zenbalan hartu nahi zuen, baina badago aukera, entitatean harigunen euskarrik ematen dituenen aurretik adoste baldin badeu, txapak ere emateko. Beraz, entitate batek egin behar duen lana, hoi da, harigunek baote daun ondo ikustea. Harigune baldin badaude, euskaraldin parte hartuko dutela adostea. Harigunetako kidei izena ematea erraztea, hau da norbanako bezala, hobizi eta belarri pres bezala. Eta euskaraldiko 15 egunetan presente izatea ariketa egiten ai diela. Baldin eta 15 egun hoitan hizkuntza dela eta xestraren bat iraribiran bat sortze baldin bada, entitatek ahobizik eta belarri prestak babestu beharko ditu, bai? Gune hori harigune bat izango dela esan dalako. Eta ondoren garrantzitsua da baita ere, euskaraldia amaitzen danen, balorazio bat egitea. Tolosalden entitate askok euskaraz funtzionatzeu lehendike, baina denak ez. Garrantzitsua da aldaketak gertatu daitezkeen entitate eta jutea, hoietara batez ere. Bai? Urratsak emateko, ohiturak aldatzeko, aldaketak gertatzeko. Baina aldaketak izan daitezkeen entitatek gutxi baldin badie, bai, euskaraldik ikusgarritasuna izateko, lehendik ja euskaraz funtzionatzen den, da lehendik harigune dien entitate horiek harigune bezala izendatzea ere garrantzitsua da. Ez du ezer aldatuko, baina aldaketak emango dituzten beste entitateei, babaisa emango die modu hortan. Gure lana proposamena egitea da, eta gero ja entitate bakoitzak ikusiko du, izena eman edo ez. Hori ez da gure esku. Edozein zalantza, galdetu lasai.